galdetuko nieke guztiei. Alba egingo duten laburra azaltzeko, zein diren zuen ustez gaur egungo gazteen problematikak. Ez dakit laburra azaldu ez dakezuen minutu batean, eta igual sakonduko dugu bakoitzak bere arloan edo eskerrik asko berriz ere, pentsate dut eskerrak ematen ariko gara dano, beste gabe Maianei luzatutako galdera erantzuten saiatuko naiz. Uste dut atzo ere hitzaldian ez zinetela pixkat honen ingurun hizketan, baina Maianen lehenbiziko galdera jaso nunean burua etorri zitzaidan lehenbiziko hausnarketa zen gazteok badazkagu problemak. Nahiz eta helduek pentsatu askotan ez bazkagula edo ez diogula hoiei heltzen, ez? Oain gutxi lankide batek, bazkari baten esan itzian. Zuek ez dakazue guk gure garaien gazte ginenean genekan montxila edo zama hori. Eta, nahi hola momentu honez, pixkat esan ze motxilata zaitzea edo ze zamata zaitzea, ez? Ni uste, nik aipatzea generazion bizarra gehala, alde batetik jaso dugu epika handien alde borrokatzearen transmisio hori eta tradizio hori, baina handi beren, egia da, kokatzen gara gaur egun testu inguru baten monden askoz lausoagoa da, etxaila ez da hain definitua, inkluso batzutan eta monumentu feministatik ere egitea ez, kanpoan beharren agian etxean dakago zelandu, iruditzen zait dena askoz mugikorragoa dela eta mugak ez daudela indefinituta. Orduan, karo, esaten denen gazteok ez azkagula problemak, da agian buruan dakagulako, iruditerio dakagulako, agian ez goatzela zerbait oso handiaren atzetik edo zerbait ezakite maiuskuletan imaginatzen dugun irautza horren atzetik. Aldiz, ikutzen zait motxila badakagula eta kezka badakagula, baina beste motxila hori beste komponente batzutaz beteta dakagula, ez? Netzako zama handia eta motxila handia eragile misto baten kide feminista izan da egunero nire kideekin mika-mikan egotea edo esatea jarrera matxista bat eukidezu edo guazen militantzia ereduak aldatza eta berpentsatza hori ere bada motxila eta orduan. Esango nuke guk ere bazkagula kezka horiek. Orduan, testuinguru berri honetan nola kokatuta zer heldu iruditzen zait, hori dela justuki gure problematika haundina. Argi dakau epika haundien atzetik igual ez goatzen hainoa, baina eguneroko irautza txiki horiek nola heldu eta zen dira forma berriak testuinguruari aurreiteko. Ze egon arazoak badaude, etxe bizitzana, indarkeria matxistarena, ezakit nazio ere ikuntzarena, egon badaude kontua da, askoz lausoagoa diala horren formak eta horren aurrean nola kokatu behar duen, pixkat aigala oendikan gu ere kokatzen, ez? Orduan nik lehenbizia esan nuna zen, arazoak leuki badazkagula eta saiatuko gara aldetzen hitzaldi honetan murtatzen zaidan, beste zeuzen. Zagite, maiderenari segitzeko nahikoa zila zait belaunaldi buruz modu uniforme bat hitz egitea edo gure belaunaldiari ustut askotan tokatzen zaiola guk ere mainizion bezala kezkak edo arazo dauzkagula defendatzea, guk ere gai amendu bat edo kompromiso bat daukagula defendatzea eta askotan uste dut helduek definitzen dituztela gazteon kezkak edo hori entzun behar izaten dugula askotan. Galdera behin bada gazteon problematika zeintzuk diren, 2007an hasitako krisi horren ondotik etorriaren belaunaldientzat uste dut badela kontu oso nabarmen bat, gu izan daitezke aspaldiko partez gure gurasoek baino baldintza material kaskarreoak izango duten belaunaldia edo. Noski, dena ez da baldintza materialetan neurtzen, gero ere aipatuko dugu, baldintza materialak ez dira soilik bizionaren seinale, baina gazteon prekarietatea zitzegin behar badugu, hori izan daiteke adirazle nabarmen bat.
Eta askotan ingurune militante batean teorizatu izan duguna da, krisi hori edo aldaketa ekonomiko hori datorrela Euskal Herria bidegurutze edo gara historiko berri batean txertzen den antzeko momentu batean, horrek dakarren Maiderrek aipatu duen epika berri horrekin, iruditeria berri batekin, eta militatzeko modu berriik, uste dut gure militatzeko moduetan ere krisi bat datorrela. Baina egia da, ingurune oso militante batetik joera dugula gara historikoen inguruan besteak beste, belaunaldien arteko transmisioa eta sekulako filosofia ariketak egiteko eta sekulako paradigma aldaketei buruz hitz egiteko. Eta Maiderrek aipatzen duen motxila hori berritzen duz, uste dut, Ipar Euskal Herritik hitz eginik behintzat, Maiderrek aipatzen zuen motxila hori gaur egun gazten uniko larietan ostak ez daukala. Alegia, jende jakin bat gatoz bohoka molde jakin batzuetatik, bohoka tradizio batzuetatik, kezka batzuetatik, baina gure kasuan kontua ez dut hainbeste horretan ikusten. Gazteriari bere arazoez hitz egin behar zaio, eta gazteriari bere arazoez hitz egiteko kontua ez da askotan betxatzen dugun bezala norbotako dituen diskurtsorik irautzaileenak. Sinpleki praktikan dago gakoa eta arazoak zeintzuk diren identifikatzean bereziki ezagit hemen hiru euskaldun daude, zuriak, klase ertainekoak, badiru topikoa dela gaur egun hori botatzea ez, denok autokontzientzia maila bat daukagu, baina gazteen kezkak aipagai ditugunean, noren kezkak aipagai ditugunez. Eta alde horretatik, teoria politiko handietan sartu gabe, Maiderrek zion antzera ara ere, nik egunerokoan dauden gatazka horiek, izan daitezkenak zapaldu eta zapaltzaileen artekoak, bizitzaren eta kapitalaren artekoak, estatuen eta Euskal Herriaren arteko gatazka horiek, kalean presente egoteko praktika berriak asmatu behar direla uste dut. Segitu Euskal Herrian urteak eta urteak zeinetan gatazka egunero presente zegoen karrikan, eta egon den paradigma aldaketa horrek beste jauzi bat eskatzen du noski, eta uste dut kontu asko ziren lurtarragoei buruz hitz egin behar dugula, eta gazteon problematiketatik abiatu geroko teoria politikoak eraikitzeko eta ez alderantziz. Azten da hori, niri igual baina bakamerak eskadutea, apurot kostako bat olako aurroketa sakoetan sartzea ja, puntegun korapilotxo edukidot, eta lehenengoko interbertzineekin maia apurete hartu jarri da aurroketetan, ez? Ez da gini saiatu naz apurete zehatzagora eraman da, eta lana eta enpleguaren lana bere orokortasunean hartu nagoen apurete gai nagusi moduen, bai aipatzea agian lehenengoko sarrera honetan, gazte problematika zer egiten dugunean berba, segaitik egiten dugun, ez? Handik uste dut badara importantea, dependentia, gazteria propioki gazte izateagatik bizi hauen problematika berezi ditu bet. Eta hori askotan zizena, eta edo topikoa ezen leike, edo ez da hori sortu alda, ez? Eta nik petzaten dut hor, badauela, azkenean identifikazio bat, gazteria dalako nola bai, sistema ekonomiko, politiko, ideologiko batean txertatzen den, edo sartzen den, belaunaldi berri oso bat, ez? Zentzu horretan, badauko, nola egite esatearren, berria eta zaharren arteko kontraesan bat, hau da, ja onartua dagoen, eraikia dagoen status quo oso batena, sistema politiko-ekonomiko oso batena, eta mundu ikuskera berri baten arteko talka hori. Orduan bere horretan hor badago, ja, boterearen bat, badago botere erlazio bat, eta bere horretan sortzen du, kolektibo diferentziatu bet, problematika espezifiko bat sortzen dena. Ez gero, hori askotan praktika politikoan itzulpena aukidaguna da, esku horretan edo idazten dugunean bere zartzen dugu azkeneko puntu modan, eta gazteak, eta emakumeak, eta migranteak bere ziki pairatzen duten, baina bada errealidade bat, ez? Eta errealidade bat
errealitate bat da, esaten dugunean da, adibidez ja, edo apur bete gaira sartuta, edo enpleguaren eremura eraman da, nik uste gaur egun nahiko dozen bilkelako, edo nahiko lan politiko egin da, ulertzeko lan eta enplegu estila gauza bera, enpleguaren eremura eraman da, bada gazteriak gaur egun, aurrekoak be bai, baina gaur egun bizi hauen prekarizazio fase hori, nolabait lehengo gizon gazte bizi zeurien miliaren antzeko zeuzer da, derrigorrez pasa beharreko trantzizioa. Lan merkatura inkorporatzea gazteu derrigorrez pasa behar da prekarizazio egoera bat, edo lan baldintza prekarioagoetan egotera behartuek dauz, edo behartuek dauz. Horrek, emoten dugu adibide bat, hori bada adibide bat, zuzen esatearen, existitzen dela gazte problematika, existitzen dela problematika berezitu bet gaztei era zuzenean eragiten dotzona. Esaten danean, eta igual gehiago luzatu balik, gero igual ingo dugulako horretan sakondu, baina esaten danean lan baldintza prekarioetan egiten dela berba, ez da zeuzer esaten duguna dugun plasentzitik edo pentsatzen dugulako kexatu behar garela edo dana dalako, lan kontratuek begiratzen baldin badagoz, dauzen forma desberdinetatik bi lan kontratu zuzenean eraiki dauz 30 urte beragoko entzako. Lan praktiketarako kontratua dago espezifikoa eta badago ere unibertsitate eremuan edo lanbide heziketan dauden gazteek lan merkatura inkorporatzeko kontratu espezifikoak, non baldintza diren prekarioagoak, inkluso den bajoagoa, ez dekin ezen eskubide berdinak fabrikan edo zen lantokitan egiten direnekin alderatute, edo aspalditik sanatzen da bilen, kontratazio berrietan ematetan diskriminazioa, dago langile kolektibo bat, urteetan zehar borrokaren ondorioz irabazi duzunak eskubide batzuk, baina sartzen den beramali berriek eskala salarialean, eskubideetan eta bar, ez deki egoera berdina, bat dauzelako atzean, edo dana. Existitzen da problematika espezifiko bat, lan enpleguaren eremuan identifikagarri dana, baina beste eremu batzuetan ere bai, zenekena, egiten motxila edo elikaren diskurso guzti horreri heldu behar izatea, nola baite kumplidu behar izatea edo disiplinatua izen behar izatea sistema politiko horretan, eta nola baite, pertsona egoki edo ibilbide normal baten bide guzti horretan normarreko urratxak benetzen ez direnean, eta guzti hori. Nik uste hori badala importantea eta apurak nahi egota hori haritik. Lehenengokoa hausnarketa bada, gazte problematika existiuten da, baldintza materialetan, ideologikoetan, politikoetan eragin zuzena dauko, eta bada sakontzeko edo bada hausnartzeko gai bat